Kontsulatura etorri gara, Mureseizen kartzelan emandako azken gertaerak salatzeko asmoa. Kartzela honetan pasan urtean Ibai Peña eskubide urraketa jasan izan zituen, martxoan Xabier Aranburu bebai jipoitua eta zigor zigara eramanda izan zen, eta bueno, azkenengo astean Itziar Morenok baita ere funtzionaren aldetik eraso bat jasan izan zuen eta baita ere zigor ziga batera eraman zuten. Horren ondorioz goze greban egon dira azte betez bai Bera eta bai Ruben Rivero Balmasedako presoak, eta orduan etorri gara ona, pues bueno, azkenengo urtean ematen ari diren gertaera kartzela honetan guretzako guzti salagarriak direlako eta dituztelako bermatzen ez errespetatzen presoen eskubideak, kartzela honetan dauden presoen eskubidea. Horregaitik etorri gara ona, gutun bat entregatzera azaltzen gertaera guzti hauek eta eskatzera, bueno, presoen kontrako jazarpenak bukatzeko, salbuespen neurriak altxatzeko, dispertsioarekin bukatzeko baita ere estatu frantsesean, eta preso politikoen eskubideak errespetatu daitezen.